Asmatu animaliak. Animalia baten itzala agertuko da. Da zuek asmatu behar zein animalia den? Goazen ba. Zein animalia izan daiteke? Urtsintxa. Zein animalia izan daiteke? Errinozeroa. Buztan horrekin, zein animalia izan daiteke? Basurdea. Zein animaliaren itzala da hau? Gamelua. Zein animalia da? Sagua. Zein animalia da? Pista nahi, itsas animalia da. Balea. Hurrengo animalia Afrikan bizi da. Zein da? Lehoia. Itsas animalia da. Badakizu zein den? Foka. Zein izan daiteke? Pista nahi, baserriko animalia da. Ardia da. Da azkena ba? Hau ez da erraza. Itsas animalia da eta sekulako adarra daka buruan. Narbala da. Beno ba, hau izan da gaurko jolas txikia. Gustatu altzaizue? Hurrengora arte, agur! Konkor bateko kamelua dromedario ere deritzo.